Turismoak ez du ahazteagatik hasi behar. Ez behintzat hemen, Euskadin. Euskadiko turismoaren kode etikoa lehen urratsa izaten ari da helmuga erreferente bihur gaitezen jasangarritasunean. Zuen atxikimenduarekin, lehen urratsa eman duzue jasangarritasunerako eta etikarako bidean, zuen lehiakortasuna hobetzeko. Orain, beste urrats bat egin behar da, Euskadi lehiakortasunean ere erreferente izan dadin. Turismo enpresa adimendunak. Turismo enpresatik turismo enpresa adimendunera. Turismo enpresa izatetik turismo enpresa adimenduna izatera pasatzea da, bisitariari zerbitzuak ematetik, kudeaketa integralean berrikuntza eta teknologia sartzera pasatzea, zuen lehiakortasuna eta jasangarritasuna hobetzeko eta pertsona guztientzako turismoa izateko. Hau da, zerbitzu bat eskaintzeaz gain, modu integralean kudeatu dezakezu enpresa optimizatzeko, ingurumen inpaktua ezagutzeko eta hobetzeko, kostuak murrizteko, zure bezeruen esperientzia hobetzeko, prozesuak digitalizatzeko eta automatizatzeko, irisgarriago izateko edo lehiakideengandik bereizteko, produktu edo zerbitzu pertsonalizatuak eskainiz besteak beste. Zenbat eta turismo enpresa adimendun gehiago egon, orduan eta lehiakorragoa eta jasangarriagoa izango da gure helmuga. Eta esperientzia hobea izango dute gure bisitariek eta egoiliarrek. Turismo adimenduna Euskadira egiten duten bisitak bihotza uki diezaien. 5 ardatzetan oinarritutako eredua. Eraldaketa horretan laguntzeko eredu bat dugu 5 ardatzetan oinarritua. Kudeaketa, funtsezkoa da zure enpresa ondo kudeatzea. Barne antolaketa, plangintza eta helburuak hobetu ahal izango dituzu. Adierazle berriak ezagutu, zure denbora, zure giza baliabideak eta baliabide materialak hobeto kudeatu eta abar. Berrikuntza, zure zerbitzuak hobetzeko berrikuntzak egitea, barneko naiz kanpoko joerak eta jardunbide berriak aplikatuz. Teknologia. Telefonoa smartphone bihurtu zen teknologiaz bete zenean. Beste horren beste gertatzen da smart enpresekin. Asmoa da zure enpresari tresna teknologikoak ematea, datuaren kudeaketa hobetzeko, kontsumo adierazleak ezagutzeko, turistaren profila zehazteko, kudeaketa tresnak, fakturazio elektronikoa, zibersegurtasuna eta datuen babesa, kontrol sistemak eta abar ezartzeko. Jasangarritasuna. Arduraz kudeatzen aldituzu zure baliabideak? Murriztu aldezakezu zure ingurumen inpaktua? Laguntzen alduzu gure gizarte eta kultura ondarea sustatzen? Zerbitzu berriak ezagutzen, planifikatzen eta diseinatzen lagunduko dizugu zure enpresaren jasangarritasuna hobetzeko. Irisgarritasuna. Kontua da zure eskaintza irisgarri egitea. Oztopo fisikoak, kognitiboak eta digitalak kenduz, zure xede publikoa era guztietako pertsonetara zabaltzea, haien gaitasunak edozein direla ere. Metodologia. Zure turismo enpresa adimendun bihurtzeko metodologia bat dugu. Prestakuntza. Zure enpresak zer estandar bete behar duen ezagutuko duzu 2 orduko prestakuntza online eginda Basketur Learning plataforman. Ordutegirik gabe, zuk aukeratuko duzu noiz egin. Diagnostikoa. Kanpoko teknikari espezializatu batek hasierako ebaluazioa egingo du abiapuntua identifikatzeko eta estandarra betetzeko zer falta zaizun detektatzeko. Sistemaren diseinua. Teknikari baten laguntzaz, baldintzak betetzeko behar diren prozesuak, tresnak eta plankintza zehaztuko ditugu. Ezarpena. Diseinatutako sistema martxan jarriko dugu eta prozedurak, erregistroak eta kontrol operatiboa ezarriko ditugu zure enpresarentzat benetan eraginkorra den ikusteko. Kanpo ebaluazioa auditoria. Konpromiso bat edo ziurtagiri bat aukeratzen duzun, horren arabera, kanpo ebaluazioa edo kanpo auditoria egingo da. Onurak. Turismo enpresa adimendun gisa ziurtatzeak onura handiak ditu zuretzat, enpresa gisa, eta Euskadirentzat helmuga gisa. Honako hauek dira nagusiak. Enpresaren prozesuak optimizatzea. Enpresaren kudeaketa osoa integratzea. Enpresaren lehiakortasuna handitzea. Langileek ikastea, kudeaketari, berrikuntzari, teknologiari, jasangarritasunari eta irisgarritasunari lotutako alderdietan. Kultura berritzaile, jasangarri eta eskuragarria sustatzea. 3. bereiztea. Zure bezeruen turismo esperientzia hobetzea. Turismo enpresa adimendun nola bihurtu jakiteko xehetasun gehiago jakin nahi badituzu, sartu basketur.eus webgunean.